Bueno, ni Ainhoa naiz, behasaindarra, 22 urtekoa. Bueno, duela 4 urte, lehen izeneko graduari ekin genion, hor ezagutu nuen Joanes, eta horregatik gaude hemen, gaur. Guk bizi izan dugun prozesuari buruz hitz egiteko, eta baita ere guk kooperatibismoaren inguruan dakagun ikuspuntua zabaltzeko. Eta igual orain lau urtetako gradua amaitzear dagoen momentu honetan gustatuko litzaiguke ba ziklo honen amaieran erreflexio momentu batean gaude erreflexio hauek zuekin sarekatzea o banatzea eta baita ere hemendikan aurrera gure intentzioak kontatzea. Bueno, ni Joanes naiz. Elgoi Bartarra eta bueno, ilusioa itzen dira uste dut behintzat gerala lehengo taldia euskeraz egiten egiten TED bat mundu mailan, orduan guretzako ba, ilusio berezi bada. Saiatu gera gure presentazioa bizuala egiten, ba, izkuntza ulertzen ez da banak behintzat, iruditzen bidez eta guk transmititxu nahi dugunan bitxartez gure energiakin ba, jasotzia mesua behintzat eta ber lortzen dugun. Eta hoxe. Eta euskera izatia ez da kasualidade bat, ze saiatu gera nolabait binkulatzen gu hemen gaur egotian arrazoiak ez, bat da gonbidatxugu gaitxustela, baina beste bada euskalduna gera labaitxare. Orduan nolabait saiatu gera lotzen bi kontzeptu horiek eta gero borobilak ere bai. Iruditzen jakulako zirkunferentziak eta borobilak diala nolabait formarik demokratikuenak. Orduan hori hola esan da esatuz jota nola konektau dozue bata bestiak inez. Eta orduan pixka jungera nolabait sarobietara. Jende asko ez daki zer dian sarobiak. Baina Euskal Herrian, Kristo aurretikan 2000 urtean ja nolabait artzainak ukitze zuten banaketa bat lurrena eta markatze zuten simbolo ezberdinekin. Banaketa horiek borobilak zian, ez kasualidades, baizik eta nolabait geneukan aberastasunan zatiketa demokratikoa baitzen zabelako. Orduan, sarobiak eta borobiak Europa mailan investigau dugu eta ez da, en plan, esan dugu, joe, jende importanteak inegon biagera bau, nolabait, zehatu biagera gauzak ondo esaten, orduan. Sarobiak eta zirkunferentziak Europan mailan, ba, Inglaterran da Irlandan azizian indarra hartzen, eta danok ezagutuko zuez borobiak dian estruktura famosuenak, eta gologineko egitura da sarrenetakoa topatu dana. Bertatikan, juten gera nolabait Euskal Herrira, eta hor dakagu markauta nola sarobe ezberdinak dauden, eta nolabait borobilek dakaten importantzia, eta nola sarobe horiek markatzen zian, eta simbolo ezberdinekin erabiltzen zian, jakiteko ze artzainen hasian lurrak, eta ber nola artzainak erabildi behar zuten lurre ezberdin horiek aberastasunan banaketa ekitatibo bat itxeko. Orduan, hor aldituzu ikusi, bi sarobe, normalian ba, begibiztara ez da bana ematen zirkuloa dianek, baina ikusten dugu nola euskaldunak zirkuloetatik jaio geran, eta nola banaketak ekitatiboki itzen ditugun hasieratikan eta simbolo ezberdinak. Orduan pixkat, arlo teorikoakin amaitxuta dakago irudi hau, ez? Galdetu eskero irudi hau zedan, batek baino gehiago erantzungo zen, ba, bon, pantaila gorri bat, ez? Guretzako da gaur egungo ekonomian metafora bat. Mundu maila nola dagoan banatuta, orduan. Ikusi eskero, banaketa hori nola dan, ikusi eskero karratuak diala, eta karratuak ez dagoela guztien inolako tokirikan arnaza hartzeko bata beste ekiko. Desberdintasun bat esatiarren, hemen ditugu borobilak, nolabait, banaketa ekitatiboak dira, baina beti gelditzen da arnaz hartzeko toki bat, eta danontzako eta disfrutatzeko toki bat. Orduan, borobilak edo karratuak, gu borobilekin gelditzen gara, eta zango ditugu segaitxikan. Guretzako hau da gaur egungo ekonomia kapitalista zentralizatua. Ikusi ezakegu nola, dana baten gana duan eta pertsona batekin banatzen den. Mundu mailan banatuko zen horrela. Nola bai dira, ekonomia zentralizatuak, beti batzun gana banaketa inda, baina beste batzuen gandik nola baita aprobetsatuz, edo gure aberastasuna beste batzuen gabezietan oinarrituz. Eta guk, Tazebaezetik proposatzen duguna, hemendik aurrera da, nola baita indala urte batzuk
Euskaldun izatea gaitxik hasi ginen ahitzen, eta baitxa Jose Maria Arizmendiarrietak bere momentuan hasi zan bezala kooperatibismoakin, pertsonetan oinarritutako eta zarelanian oinarritutako ekonomia justu hau bat. Eta ez behar duguna baino gehiago ez eukitzen, eta beti ere pertsonak oinarri eukiko dituan ekonomia baten zentratuta. Bueno, eta lehenago ni esplikatzen hasi naizen bezala, bueno, gu lehen graduatik gatoz, lehen gradua zer da, lidergo, berrikuntza eta ekintzailetza da zuen gradua, Mondragonen unibertsitatean jaio zana duela lau urte, gu lehenengo generazioa gara, eta bueno, azkenan gradu honen bi baseak dira ekipoan ikastea eta baita ere egiten ikastea. Orduan guk lehenengo gunetikan enpresa bat sortu genuen, Tazebaez izenekoa, lau urtetan zehar gurekin egon dena. Enpresa honekin munduari bueltak eman dizkiogu, Txina eta Indian bizitzen egon gara, San Francisco egon gera, Finlandian ere. Eta lehenengo gunetikan enpresa sortu genuenetikan guk proiektuak egiten ibili gara, ez? Hemen ikusten dezute hau da gure taldea, hau da gure ekipoa, gaur Joanesetan gaude hemen. Bakoitza rol bat jokatzen, igual, bea Joanes dago filosofatzen pixka bat gehiago, nik ze egiten dugun kontatzen, igual. Baina, azkenean hori da, ez? Lau urte hauetan ikasi dugunak ona ekarri gaitu, eta Tazebaez enpresa eta edukazio munduan zehar ibiltzen da lanean. Beti pertsona da oinarria, proiektu guztien oinarria, zatik pertsonen gain sinisten dugu. Gukera denak amets desberdina ditugu, diferenteak gara, baina azkenean amets berdin batek batzen gaitu, ez? Eta igual Joanesek jarraituko du teorietaz hitz egiten, pixka bat. Bai, lehen esan dugun bezala azkenean, guk lau urte hauek da gero ondorioztatu duguna da plan guztien atzetikan eta sistema guztien atzetikan eta gauza guztien atzetikan pertsona daudela. Eta pertsonak izan bia diala zentrua. Osa, pertsonak zentrua ez dian momentutikan, nolabaiteko askatasuna galtzen dabe eta sekula ez dute garatuko dituzten habilidade ezberdin guztiak. Orduan, guretzako beharrezkoa da zirkuluetan banatuta Max Neffen teoria aipatzia, nolabait dalako gure oinarri edo guretzako zentrua dana. Guri batzen gaitxuna, oza, Max Neffek esaten dabana da, Maslowun behar izanen teorian, guk behar izanak jatia eta arnaz hartziaz gain, ditugula beste behar izan batzuk ere beti egon biadeanak azetuta. Azkotan, maitasuna bezalakoak edo nolabaiteko segurtasun eukitzia dela berdin-berdin importantia beste guztiak bezala. Orduan, guretzako zentruan oinarria pertsonak gaudenez, pertsona hauek nolabaiteko beraien parte guztioiek garatzeko aukera eukibia dut. Eta enpresa ezin da izan horretarako oztopo bat. Orduan, guk uste dugu pertsonak zentruan egonda nolabait talde bezala jartzen dugunean guztiok gure ametzak danon artian sortzen dugunean bizio komun bat eta danon artian nahi dugunean etorkizunera begira jarrera konkretu batzuk izan, da lortzen dugu momentuan nolabait gure zirkulua sortzia, ez? Azkenean, guretzako Tazebaez da gure kooperatiba gure ametzak ralea ditzeko, gu danon bihotzak dira engranajiak eta gero inguruan amaitezinak dian proiektuak eta pertsonak. Horrez dugu zehazten, batzuk dira proiektuak, beste batzuk pertsonak, beste batzuk lan hilduak, eta azkenean horrek itxen dabana da gure zirkulua bete, ez? Teoria oinarritzen da Simon Sineken teorian, dala zergatien teoria, eta orduan, guk markatzeguna zergatia, gero nola ingo dugu kooperatiban bidez, eta zer ingo dugu dira proiektuak. Proiektu horiek nun daude banatuta, lehen esaten eginen bezala alde batik handakagu ezkuntza, beste aldetik handakagu impultxoria ditzen dugun arloa, eta azkenik dakagu kooperaktibistak dituko digun arloa. Ezkuntza, aldatu dugu, ezkuntza maian, bueno, gustatuko litzak guke hitz egitea, azkenean guk ikasi dugun modua zabaltzea gustatuko litzak guke, horregatik dakagu gure taldean pertsonak, adibidez, MTA Team Labs, dala Madrilen iriki dute aurten gure karrera eta kagu taldeko kide bat coach moduan lanean, ibili da implantazioan, Madrileko implantazioan, hurrengo urtean beste kide bat izango dugu Bilbon, implantazioan eta baita ere coach moduan taldekin. Uste dugulako guk ikasi dugun modua beste pertsona askorentzako baita baliagarria izan daitekeela eta sinisten dugulako egin duguna, orduan uste dugu zabaltzeko beharra dugula.
Impultsoria deitzen diogun arloa, kontsultoria munduarekin lotu dezakegu, baina ez zaigu kontsultoria hitza gustatzen, impultsoria nahiago dugu, nola hartu proiektuak eta nola impultsatu hasiera batetikan. Enpresa barruetan, enpresetatik kanpo, baina enpresekin lan eginez. Eta hor hitz egin dezakegun proiektua igual da, azkeneko urte terdian ikustet, erreflexio bat egin genuen, azkenean guk behiatzen dugu Euskal Herriari, ikusten dugu hemen enpresa asko daudela, enpresa asko gu denak ezagutzen ditugunak, edo ezagutzen ez ditugunak, baina azkenean diala gure ekonomiaren base importante bat, ez? Eta orduan gauden momentuarekin pentsatzen dugu, igual gauzak diferente egiten hasi behara gaudela, eta igual horre lagundu dezakegu, igual, ez? Baina guk uste dugu pixka bat baiet. Eta orduan igual hasi gea proiektu amaiera, karrera amaierako proiektuarekin bat izan den dugu aukera enpresa industrialetan sartzeko, guk zerbitzu letratatik gatoz, industrial mundu industrialekin ez dugu zerikusirik, baina uste genuen praktikak egiteko aukera zala aukera hon bat ikasteko, ez? Adibidez, nian ponego naiz, hiru hilabeten da antzear, ekipoen inguruan lan egiten, lidergotza buruz hitz egiten, hango pertsonekin. Joanesekin began egoteko aukera izan du, nola proiektu berri bat nola hasi ikasten, o merkatuan nola zabaldu produktu bat. Eta azkenean, ikasten ari geren gauzarekin guk sortu nahi dugun produktua igual da, hori, impultsoriarena. Eta azkenean, kooperaktibistak arloan hitz egiten dugunean, guk markatza gustatuko litzaiguken proiektua, igual juga da, gaina hemen dauden pertsonekin lan egin dugu proiektu honetan. Juga proiektuan, azkenean, lehen urtean Indian egoteko aukera izan genuenean, futbolaren bidez, desarrollo soziala lantzen zuten elkarte hau ezagutu genuen, bueno, han Indian ekintzaile diferentekin egoteko aukera izan genuen, eta, bueno, hango errealitatea ikusita eta guk gure granoa jartzeko gogoekin ginenez, ona etorri ginen, Donostia kapearekin zegin genuen, eta azkenean, bueno, 22 pertsoneko taldetxo bat ekarriko dugu Donostia kapera, baina nola lortu dugun prozesua unik uste importantea dela, zatikan azkenean crowdfunding bidez egin dugu, zatikan uste genuen prozesu parte hartzaile bat sortu behar genuela honen inguruan, eta, bueno, horiek dira gure hiru arloak. Bai. Eta esan dugun bezala azkenean gure proiektuak eta gure itzen dugun dana pertsonekin lotuta dau eta ez bakarrikan lanean aktiboki, baizik eta ukitzen ditugun ondorioetan. Esan dugun bezala guretzako sare lana eta pertsonekin benetako kontaktua da helburua eta beraiek badakite, orduan hori bakarrik. Eta igual amaitzeko, nahi dugula mezu bat. Azkenean dala, ez bazala zu nor, ez bada gaur noiz, eta ezina ekinez egina. Azkenean dana da jarrera, eta naiz da mila buelta eman, eta mundu honetan zailtasun pila bat topau, ez dau beste ezer, ez danikan aurrera itxia, eta aurrera eta aurrera, eta hola lortzen dira helburuak. Eta un poco el resumen en castellano en tres palabras, círculos, que somos vascos, y que creemos en las personas. Querer es poder, queremos a las personas, las cosas hay que hacerlas con pasión. Y es eso, al final. Hemos dicho más cosas un poco para que parezca que hay más cosas detrás, pero en el fondo es actitud positiva y luego saltar. Y al final, cuando decimos cooperativismo, muchas veces no es cooperativas. O sea, es cooperación y activismo. Una sociedad anónima, limitada, asociación, fundación, da igual lo que sea, que al final, si lo que queremos es sacar las cosas adelante, tenemos que mirar a las personas y las actitudes de las personas y hacer que todos seamos uno y trabajemos por un objetivo común. Y un poco acabando con esto, pues daros las gracias. Os vamos a poner un pequeño vídeo, pero ya nos despedimos porque ya lo hemos pasado lo suficientemente mal. Y ya está. Y es que recasco. Es que recasco.